Imaginatzen dut pentsatuko duzuela, baina ez erantzutea ez da seinale ona. Izaterik gabe irten bide bat bada ez da izango hemen utzi gazteak bakarrik libre gauzak ez dira horrela gauzak horrela xe daude eta ez da Euskiaren zain eta izarak eze ederrak dira kaleak jendearen jantzitan irten bide bat bada izan daiteke utzi gazteak bakarrik libre gauzak ez dira horrela gauzak horrela xe daude eta ez da gauza bera inola ere gauzak ez dira horrela gauzak horrela xe daude eta sinesmen hortan ardazten da gure mundua Ondo iruditzen zaizue hor egotea eserita dauden zerekin guztiekin? Tira, lanera, bestela gero gertatzen dena gertatzen da.